Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Aspaldiko partez ogitxoak egiteko gogoa daukat, baina ze beharko nuke horretarako? Azukrea, gazta, esnea, gatza, olioa, legamia... Baina zenbat gauza, burdian begiratuko dut, ea osagaiak baditudan. Ara, baina... Nien nintzen gogoratzen kaxa zarra hemen genuela? Ta zertzegoen barruan? A ber... Ara! Aiona, mona! Ai, faltan sumatzen ditut kriseilupean kontatzen zen izkidan ipuinak, amona! Ai! Ai, ta tiratxi naz! Ai, oraindik gogoratzen naiz! Txontxirik ze kaskarreko hartu zuen, ta berak oraindik ez dakit izan nintzela. Ai, eta txirigela, non dago makila? Honek makila zuen. Hemen! Txirigelaren kantua da. Ai, hauek dira hauek oroitzapenak. Eta matriuska... Pasa ditut, nik orduak bai matriuskarekin jolasean. Eta, eta motel dortokaren errautsak ere hemen daude. Ai, ama, motel gaixua. Eta Juana Jose Patronpetaren eskutitzak! Ai, milaka abentura daude hemen, milaka abentura! Eta kriseilu zarra! Buf, Aladinoren lanpara ematen du honek? Bueno, hau hemen txutziko dut kanpoan, gauerako ondo etorriko da. Baina ni ogitxoak egitekotan nengoen eta ez dakizari naizen hemen gainbeste gauzekin. Bueno, dena jaso eta martxan jarriko naiz ogitxoekin. Asangi. Bueno, ea ba. Ea ba, Irati. Osagai guztiak nahastuko ditugu gora. Irina... Gazta freskoa... Kontuz. Iopa! Lau edo bost goilaraka da esne... Iopa! Aupa, Irati! Arrautza bat... Atzen asketa! 6 koilaraka da olio... Hemen txedoa. Iopa! 3 edo 4 koilaraka da azukre... Hortxe, Iopa! Legamia sobre bat... Hortxe doa legamia...
Eta segi nasten, Irati. Arantxa, gatzaztu zaizu. Ui, egia eta. Gatzaztu zai. Eskerrak hemen zauden, Irati? Nastu. Iepa! Orain Irati, ogitxoei forma emango diegu. Mira, Hementxe irina pixka bat jarriko dut, masala ondo izateko. Hala da. Tori. Arantxa, neztestuko duzu labea. Ai, ama, egia da. Berriro ere aztu zait. Banoa, labea martxan jartzera. Listo, Irati. Labea martxan. Eta orain, ogitxoak hemen jarriko ditugu. Eta arrautzarekin margotuko ditugu, ze iruditzen? Ongi da. Vale. Oh! Ah, ze politak! Listo! Usain ederra dute. Bai, oso saiona. Merienda mundiala egingo dugu gaur. Tori, Irati. Eskerrik asko. Oso dago, Bai. Kaixo, Arantxa! Txo, txantxibiri. Ui, zertan zabiltza? Ba, goze naiz. Goseak, ogitxoak egin berri ditugu. Ez, txokolatea behar dut. Bueno. Zer da kaxa hau? Hori nire kaxa da. Bertan niretzat importanteak diren gauza gordetzen ditut. Ara, ireki dezaket? Bai? Ara, Bai, hortxe daude. Juana Josepa tronpetak bidali zizkidan eskutitzak, baita ere txirigela dago, eta nire aitona amonen argazkia ere hortxe dago. eta tiratxina ez hau? Tiratxinosari ni txikian nintzenean erabiltzen nuen. Ara, eta zer da hori? Hau, kriseilu bat da eta argiztatzeko erabiltzen da. Ara, Aladinoren lanpara dirudi. Bai, hori ere bada, magikoa da. Nire amonak istorio asko eta asko kontatzen zizkidan kriseiluaren argipean. Olas honetan, jokalari bakoitzak fruitu batzuk izango ditu. Intxaurrak, urrak, pospolinak, arbeletxeko ezurrak izan daitezke. Baina gure kasuan, intxaurrak dira. Jolasarekin hasi aurretik, botatzen lehena nor izango den aukeratu behar da. Horretarako, lurrean zulo bat egin edo margotuko da. Botxo izena hartzen duena. Donostian adibidez, txolota izena ematen zitzaion zuloari. Jolasaren helburua,
botxoan intxaurra sartzea da. Intxaurra sartzea lortzen ez badugu, bertan geratuko da intxaurra. Sartzea lortzen duen lehen jokalariak, lurrean dauden intxaur guztiak hartuko ditu. Jolasa, jokalari guztiak intxaurri gabe geratzen direnean bukatuko da. Griselu maitea, txokolatezko pasteltxoa nahi nuke. Listo. Hauxe izango da ibilbidearen hasiera. Eta bukaeraraino iritsi beharko dugu. Baina ezingo dugu ibilbidetik atera, bestela berriz hasi beharko genuke. Begira, oztopo bat ere jar dezakegu ibilbidean. Bueno, Griselua. Griselua izan daiteke, gure oztopoa, baina kontuz, griseluari ematen badiogu, berriz ere hasierara itzuli beharko dugu eta. Primeran, asteko irrikaz nago. Zer da hor jarri duzun hori? Aladinoren lanpara ematen du. Bai, hala da. Non egongo da? Agian galdu egin dut. Jo, ze pena. Gustoko nuen ba, harmonika jotzea. Griselu magikoa. Harmonika bat nahi dut. Txango, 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 musu bat emango, non dago, ez dizut esango, non dago, ez dizut esango, txango, txango, txango. Txango, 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 musu bat emango, non dago, ez dizut esango, txango, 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 non dago, ez dizut esango, txango, txango, txango. Nola zen lehengo egunan ikusi genuen jolasa?
Titakonba edo horrelako zerbait. Uste dut alea titakonba esaten duzuela, ez? Hori da, ba aldakizu? Bai, noski. Nahi baduzue jolas gaitezke? Bai. Antxon, gidazazu ze horrek. Ea ba. Alea! Alea! Alea titakonba! Alea titakonba! Amasa, masa, masa! Amasa, masa, masa! Oh, aloe, aloe, aloa! Oh, aloe, aloe, aloa! Mambo! Mambo! Epi, epi, epapao! Epi, epi, epapao! Sisa, sisa! Ye, ye! Sisa, sisa! Ye, ye! Si! Ye! Sa! Ye! Sisa, sisa! Ye, ye! Guazen berriro astera. Alea! Alea! Alea titakonba! Pues botatzea barita batekin eta bihurtzea gauz batean. Oiarrak bez erran duena berdina. Ez dakit. Ikentzu hola eta atetzen direk txapel batetik gauz batzuk. Hartzen du zerbait eta gero urten duzu eskuk ez dago. Tesunak esagertzen direla. Hor gauza bat itentzuna eta balin bazu, ez dakit. Ez dakit. Ez. Pues da iten duzu abrakadabra eta itzen da zerbait. Pues hori bihurtzen dizutela zerbait. Pues iten baritaken ez duzunik sortzen gorrun deus ere. Pues ikentzu abrakadabra eta geroz atetzen da untxiado elefantiado zezen. Pues iten baduzu magia gertzen dela gauz bat desagertu. Ere bai hori, nezeuk iten dute bat kumplitu. Baritakin! Txapelakin. Sorginak edo bertzik iten dutela magia eta bihurtzen dire gauzak. Sorginak egiten dituzte magiak, egiten dire gauzak. Mago batek egiten dituztela magik. Martzen baru pareioet, pintzatzen baru biborita bertzean din ikustena bertze marka orduan. Ez magiko garanta. Bos hartzen dute makil bat eta egiten dute magia eta ateitzen zezkiote untxikta. Baute makil bat eta batze dute hemen txapela eta gero dute hau eta ateitzen da gauza bat. Bihurtzen dute persona baz untxiz ere. Pues iten dutela hori badute txapela eta txapelak entzen dute eta hor ateitzen da zerbait. Benjamin Franklinek egun batean kontzertu berezi bat ikusi zuen. Eta bertan, kopak urez beteta zeuden. Kantitate desberdinetan, horrela. Benjaminek, kopen kontzertua ikusi zuenean, kristalezko harmonika sortzea bururatu zitzaion. Plater eta ontzi desberdinak, tamaina desberdinetakoak, bata bestearen atzean jarri zituen, ardatz baten bueltan. Horrela, ontziak jira eta bira ibiltzen dira,
josteko makina zaharrak bezala. Gaur egun oso gutxi erabiltzen da. Begira nola jotzen den. Behatzak pixka bat bustitzen dira eta biraka dabiltzan platerak ukitzen dira. Soinu kristalinoa sortzen dutelarik. Kantauriko itxasoan olatua goraka, itxasontzi bat irten da ur handien artean, hemendik ara handik ona, hemendik ara handik ona. Kantauriko itxasoan olatua goraka, itxasontzi bat irten da ur handien artean, hemendik ara handik ona, hemendik ara handik ona. Kantauriko itxasoan olatua goraka, itxasontzi bat irten da ur handien artean, hemendik ara handik ona, hemendik ara handik ona. Kantauriko itxasoan, kantauriko itxasoan olatua goraka, itxasontzi bat irten da ur handien artean, hemendik ara handik ona, hemendik ara handik ona. Kantauriko itxasoan. Disfrazak. Herriko zein mozorrotzia. Koltxonetak da. Pues... autotxokesta. Zakur bat. Zaldi bat. Prestakit. Arantxa, kontatuko aldi guztu zure amonak kontatzen zizun ipuinetako bat. Bai. Adi, badatorreta gaueko. Gaueko, ni banoa hogera. Opa! Orain dela milaka urte, etzen eguzkirik zeruan. Eguneko edozein ordutan, ilun zegoen. Gaua zen une oro. Eta ilunpe horretan, gaueko bizi zen. Gaueko gauaren jeinu maltzurra zen, eta gizaki guztiak beldurtzen zituen. Beldurrak akabatuta, gizaki guztiek suaren inguruan batzartzea erabaki zuten Amalurrengana joateko, gauekori aurre egiten lagunduko zielakoan. Amalur garai hartako jainkosa zen, eta lurreko edozein elementu edozein itxura hartzezakeen. Horrela, Amalurrek gizakien erreguei erantzunez, ilargia oparitu zien eta zeruan jarri zuen. Horrela gizakiek bazuten argi gehiago eta baratza lantzen hasi ziren, baina tamalez etzen nahikoa eta ez zuten gaueko uxatzea lortu. Gainera, baratza lasai landu ezin zutenez goseak bizi ziren, eta berriz ere Amalurrengana joatea erabaki zuten. Joan ziren kobazulora eta Amalurrek eki oparitu zien. Eki zeruan jarri zuen, eta noski ilargiaren argia baino askoz ere indartsuagoa zen.
Horregatik, ekiren babespean, gizakiak baratza lasai lantzen hasi ziren, baina hori bai, egun erdiz bakarrik. Beste egun erdiz, beraien etxeetan sartuta egon behar zuten, oraindik ere gauekoren beldur baitziren. Ze gertatu zen? Ezin zutela lasailo egin, eta horregatik eguna oso nekatuta pasatzen zuten gizakiek. Hori dela eta berriz ere Ama Lurrengana joatea erabaki zuten. Joan ziren eta hauxe izan zen Ama Lurren azken erantzuna. Mendian bada lore berezi bat, eguzkiaren antza handia duena. Hartu ezazue eta jarri zuen etxeko atarian. Horrela, gaueko ez da ausartuko barrura sartzen eta lasailo egin ahalko duzue. Horrela ba, Ama Lurrek gizakiari eguzkilorea oparitu zion, gaueko izaki beldurgarri guztiengandik babesteko. Baina oraindik ere, haize bolada baten bidez, gaueko kabixatzen du gertu dabilela. Eta haizeak bere deiadarra dakar. Gaua gauekoentzat, eguna egunekoentzat. Ara! Ui, eta nik ez dut ezer? Hori kriseiluari eskatu ez diozulako izango da. Orduan kriseiluak zuen desioak bete ditu? Ez da?